Neure alabea, jauna, neure alabea. Ez dakie gazteak ogia irabasteko zenbat izerdi bota behar dan. Berorregaz eskontzen bada, ogia izango dau. Nigaz eskontzen bada, senyora izango da mainasi. Ia 40.000 ogerleko daukadaz nik. Ia 40.000 ogerleko. Jesus! Ezik kontau ala diru. Ez behi bildurrik euki jauna, nire alabea berorregaz eskonduko da. Berorrek gura badao, nik gura dot ba. Gube bai, ta eskonduko da. Zuen eskuetan geldituten da nire eskabidea. Indianoak oso alai urten eban Txarogorrinetik. Bere artean esanaz, neurea da. Diruak edegiten estaben aterik ez dagota. Txarogorrita emaztea barriz txotxindurik egozan. Aberatzak izango zirean guztizko aberatzak. Nahi aina jango eben, nahi aina edan, gura aina lo egin. Da lanik baperez. Etzan izango gehiago kaberdian jegiterik. Etzan izango bezigutara edo aturetara joan beharrik. Bezigutatunik onenak etxera ekarriko eutzi esan, aurrerantzean. Atuna eta bezigoa, baita okela zati ederrak, ardoa zarrona eta tabakorik indartzuen abe. Ase zan nerea.